Haupa Joseba, ongi etorri Mauskara, Oñatin gauz, Agus Otxoa naiz, eta bueno, ontsa erakutziko zuet, Mauska jatetxea eta proiektua. Ireki ingeben 2017ko azaruan. Baina, bueno, proiektua bia aurretik buruan badebilen, eta gutza diseinua baita oso importantia esan. Gaina nire emaztia bada barne diseinatzailea, eta bueno, bere lana izan da hau. Eta, bueno, egia esan oso gustora gelditu gara emaitzakin. Izena jartzea ez da inzamurra, hola. Eta ibili ginen hor, pentsatu, eta, bueno, izan legen egokisa. Eta ziginen, maska, hemen Oñatin, maska, esaten xako ez, umiari eta maska jan, eta maska, eta urtik apurra maska, eta mauska, eta azkenean mauska gatu zen. Gure eskaintza da, apur bat, astian ziar eguneko menua, eta karta beti. Eta gero astebukaretan, astebukarako menua, karta, gero bai, plater vegetariano veganuak, makrobiotikoa eskaintzen du egunero, eta bueno, ondanetidako apur bat, arrainak, okela, barazkiak, gertuko eta garaiko produktuekin osatzen du gure karta. Eta gaurkoan, plater vegano bat eskainiko. Gustatzen zatzuen. Nengo honetan, lekariz eta arroze zinako hamburguesa bat, veganua da, ez dako animali jatorriko osagairik. Eta hortarako, erabiliko osagai honek ez, babak, arroza, gero olua malutetan, tipula eta piper berdea, eta gero apur badia izango da, bakutxan gustora jartea ez, guk asuntan komino apurtxo botako xau, gatza, olixo apurtxo bat, lagunduko hamburguesa ogi hon batekin jarriku, eta garaiko barazki batzukin, kasu honetan lombarda, asa, brokolia, zenarioa, patata batzuk, panaderak eta piper batzuk. Hasiko gara masa egiten ez, hamburguesa masa. Babak beltzak, olo malutak, arroza bai, eta botako xau, potxatutako tipula, piper berdekin. Goxotasun puntu hori emuteko kumino pixkat, gatza bai, gatza purtxo bat, eta piperra utza. Olio pixka botako diogu, masari, hola dana apur bat pegatzeko. Eta basiko gara apur bat eskubakin, dana nazten, ondo nazten, apurtxo bat baba hori apurtu eta dana ondo nazteko. Azkenian sortzen dira platerak askotan gutxien espero zuen, ez? Aprobetxatzeko bai soberakinak, hortik sortu zen platera eta kartan sartu geben, eta nik uste dut, agentiak batzuk eskertzen daue, ez? Apurtxo bat beste aukera bat eukitzea, o beste zozer ez berdina, noizian behar jateko aukera izatea. Behin ja masen jadakunean hartuko, euki behar da ordu erdi bat edo kamaran, oskailuan apur bat dana ondo gogortzeko, ordan pasauku urrunetatik, eta behin dakunean formunda, sartain batera pasauku, bi aldetatik ondo markatu olioekin, eta gero ja izango da, labian sartu, 10 minutu egun, 180 gradutan edo. Saiatzen gara, apur bat zerbait diferentia eskaintzen, gure jatetxe honetan. Arduratxo izaten, ez bakarrik elikagaiakin, baita, ingurumenarekin, eta, gero guk aukera emuten du etxera eramateko jana, ez? Ontzi danak dira kompostabliak eta dana organikora botateko, eta Bueno, Joseba, hau izan da gure platera, espero gustatu izana, eta badakizun gauzen Oñatin, Mauska jatetxean. Venga, gurosun arte, hala, agur!